Eta olatz, sare sozialetan asko gustatzen zaizu coverrak egitea edo abestia bertsionatzea. Bai. Bertsionatu duzu norbaitek idatzi dizu esanez, wow, asko gustatu zai? Edo ez zait asko gustatu. Edo ez zait Bueno, gustatu. flipatuko ez zue. Bakizu nork. Bakizue nork. Norbaitek idatzi dizu? Bai, Nork. residentek. Rene jaunak? Renek. Calle 13ko residente? A ber, motzean, baina beak idatzi zian. Benetan? Voz más linda eta konpartituzu nire coverra, eta ni etxean moño putre batekin kantatzen. Txalo beroa, mesedez! Bai. Benetan? Residentearen laguna zara? Pixka bat? Bueno. Bere Instagramen azaldu da. Hori ez da gutxi. Zu ez dakire residenten laguna zen. Ez baina guk hemen lagun asko ekarri ditugu gaur, gure publikoa. Dena Eta laguna nik dira. nahetena da, norbaitek zuri galdera bat itea olatz. Ez, Bai. jartzen du galdera alai eta divertigarri. Bale, galdera alai eta divertigarri bat. Hori zehaztu egiten du. Zehaztu. Hemen. Asmatzen Alai naizea. eta divertigarri. Asmatzen naizea. Hori esan digulen. Alai eta divertigarri bat, adibidez. Hemen, jo hemen zila bat utxi dakat eta hemen txexeiko nahi. Oso. Kusi aldezu, ze praktika nahi zen. Bueno, kaixo. Gabon, zure izena? Xavier. Xavier. Xavier Lete? Ez. Xavier, ze gehiago? Mielgo. Vale. Bueno, Xavier. Dauke gozategiko kantantien antza ezer lauke. Pisket bai, Bai, A ber, bai, oindala 20 urte. Ez azarra. Orain arteko nahiko alaia eta batez ere divertigarri. Un aire, no? Esai guzu, Olatz Salvadorrentzako galdera alai eta divertigarri bat, mesedez. Zein da bertsionatzeko eskatu dizuten abestirik arrarena? Oso galdera ona prestatu dizugu. Bai, Txalo beroa, Xavier. Ez da, bada ez Xavier Lete, ez gozategiko abesaria, da? Gora bihoztakeko Xavier. Ba, nahiko fresko dakat, ze duela gutxi, ekitaldi batean jo nuen, Mondragon Unibertsitateari hasiera emateko, ikasturteari hasiera emateko, eta beretan eskatu zidaten unibertsitateko ereserkia abesti. Zagutzen duzu? Baina, ze, EHUkoa? Bueno, unibertsitate guztiena da. Guztiena? Bai, Eta Gaudea nola da? Musigitur, zena da. Nola da? Latinez. A ber, pixka bat. Gaudea Musigitur, juvenez dun sugumus. Sugus esan du. Sugumus. Sumus. Zazia esan nahi du sumusek? Que sumus Gera, muy guapo. Gara, Gaztea gera. Niko Mondragonen ikasi nun dolako egitze honen. Joe, pues... Nik ikasi nun nien ondela, 15 urte! Latinez dago abestia uste dut zure garaian ere aurretik izango zela. Eta Olatz, ze artistak, ze abeslarik nahiko zenukezuk zure abesti baten bersioa egite. Joe, a ber, Askok. edo zeinek egitea ja netzako, ilusio handia egiten dian zeze da. Ibanekin goizu. Bai, hori da. Nik ez dut txas eta... Bueno, jain ez dut, Gertxio bat indizut. Baina benetako abeslari batek. Zakitze, Rosalia. Ja, eske, claro. Eske, hola, eskatzen hasita. Claro. Egingo balu zure abesti baten bersio bat idatzi jo, zu Instagrametik. Oso Te voz más linda, Rosalia. Konpartituko nuketa dena. Niri ben Rosaliak like eman zin. Aiba. TikToken. Aiba. Bai. Eske, gure Iban oso famosua da. Eman zin da. Gure Iban. Baina, guain momentu... Presidente, Rosalía, zuri a ver. Gauza da.